Eskerronezko kantuz diezaiogunekin. Zuk emanik handugu bizia gurekin. Zuk diozu lurrari errotik eragin. Zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Dueno gabiltza jauna, lanean posturik, zenitarte zintzoan, ongi elkarturik, ez dezagun jadanik, zezio biderik, Kristo baitan berpiztu, geranez geroztik. Eskerronezko kantuz diezaiogunekin. Zuk emanik handugu bizia gurekin. Zuk diozu lurrari errotik eragin. Zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. San Juan Bosco presbiteroaren oroipena egiten dugu gaur. Hacemos hoy memoria de San Juan Bosco, nació junto a Castelnuovo en la diócesis de Turín en el año 1815. Su niñez fue dura. Una vez ordenado sacerdote, empleó todas sus energías en la educación de los jóvenes y fundó la congregación salesiana destinada a enseñarles diversos oficios y formarlos en la vida cristiana. Escribió también algunos opúsculos en defensa de la religión. Murió en 1888. Nos encomendamos a este gran santo, San Juan Bosco, gazteen edukatzailea izan zen, gazteak asko maite izan zituen, umeak eta gazteak, eta guk ere eskatzen diogu jainkoari eman diezaigula karisma hori edo, ere gertutasun hori gure gazte eta umeekin, eta lagundu diezaiegula, gure ejemplu eta gure irakatziekin. Bapaltasunez jo dezagun orain jainkoaren gana, barkamena eskatuz, gure bihotza prestatuz. Jesus jauna, egiaren eta graziaren betea zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gu aberasteko zeure burua behartzu egin duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gurekin zeure herri santu egitera etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, gazteen aita eta maisu egin zenuen Juan Bosco presbiterio santua. Egizu, haren maitasun berak zuturik, harimen zaletasuna izan dezagula eta zu bakarri zerbitza zaitzagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Samuel bigarren liburutik. Egun haietan, gizon batek berri hau ekarri zion Dabidi. Israeldar guztiak Absalonen alde jarri dira. Orduan esan zien Dabidek Jerusalemen berekin zituen zerbitzariei, goazen iesi, bestela Absalonek ez digu iesbiderik utziko.
Abia zaitezte lehen bailen, ez dadila gerta berak bizkorrago ibiliz, gu harrapatzea eta ondamena ekartzea, hiriko guztiak ezpataz garbituz. David, olia mendiko maldan gora zijoan negarrez, burua estalirik eta oinutzik, arekin jende guztia ere zijoan, burua estalirik negarrez aldapan gora. David erregea Bajurin irira iritsi zenean, Shimei izeneko gizon bat atera zitzaion handik. Geraren semea zen, Saulen leinukoa, madarikazio batean zetorren David erregeari eta beronen zerbitzariei harriak jaurtiz. Jende guztia eta gudariak erregearen eskerreskuin jarri ziren. Shimeik onela madarikatzen zuen erregea. Alde hemendik, gizon odolzale eta maltzur gaizto hori, Saulen familian eragin dituzun hildako guztien ordaina eman dizu jaunak. Erreinuak kendu zenion ari, orain jaunak zure seme Absaloni eman dio, zeure gaiztakeriak hartu zaitu azpian hiltzaile hori. Abixaik, Txeruiaren semeak esan zion erregeari, zer? Horrela madarikatu behar aldu zakurrakabatu horrek nere errege jauna? Uztazu joaten eta lepoa moztuko diot. Erregeak erantzun zion, hau ez da zuen arazoa Txeruiaren semeok. Jaunak David madarikatzeko agindu badio, nork arken diezaioke horregatik kargu? Eta esan zien Abixairi eta zerbitzari guztiei. Nere erraietatik sortutako semea nil nahian badabil, ez harritu egiten zarete eta harritu egiten zarete Benjamindar horrekin. Madarikan azala jaunak agindu dionez gero. Behar bada jaunak ikusiko du nere atxekabea eta ongia ekarriko dik gaurko madarikazioaren ordain. Davidek eta haren lagunek bidean aurrera jarraitu zuten. Jaunak esana. Errak zuri jaun. Jaiki zaitez jauna, salba nazazu. Jaiki zaitez jauna, salba nazazu. Jauna, bai ugari direla nere etxaiak, bai ugari ni aurka jaikitzen, nere aurka jaikitzen direnak. Ugari dira nitaz diotenak, ez du salbamenik jainkoagan. Jaiki zaitez jauna, salba nazazu. Baina zu zaitut jauna babeski, zu nere ohore, zuk didazu burua jasotzen, oiuka egiten diot jaunari, eta erantzuten dit bere mendi santutik. Jaiki zaitez jauna, salba nazazu. Oheratzen naiz, lokartu eta esnatzen, baina jaunak baitit eusten, milaka etxaik inguratzen banau ere, nik beldurrik ez. Jaiki zaitez jauna, salba nazazu. Aleluia, aleluia, aleluia. Profeta handia sortu da gure artean, eta jainkoa bere herria salbatzera etorri da. Aleluia, aleluia, aleluia.
Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak itsasoaz bestaldera joan ziren, Gerasatarren lurraldera. Jesus ontzitik jaitsi zeneko espiritu gaiztoaren menpe zegoen gizon bat atera zitzaion hilobi artetik bidera. Hilobietan bizi zen eta ezin zuen inork lotuta eduki, ez da katez ere, askotan lotua zuten girgiluz eta katez, baino hark kateak hautzi eta girgiluak puskatu egiten zituen eta etzen inor ere ura menderatzeko gauza. Gau eta egun hilobi artean eta mendiz mendi ibili oizen etengabe, murrumuka eta bere burua harriz zauritzen. Urrutitik Jesus ikustean, lasterka joan eta aurrean auspestu zitzaion. Eta oihu handiz esan zion, zer duzu nirekin Jesus, goigoiko jainkoaren seme horrek? Jainkoarren ez nazazu oinazetu. Izan ere Jesusek hau agindu baitzion, atera adi gizon honengatik, espiritu gaizto hori. Orduan Jesusek galdetu zion, nola duk izena? Hark erantzun, talde asko gara eta harren eskatzen zion ez zitzala lurralde hartatik kanpora bidal. Txerri talde handia zebilen mendi inguru hartan usarrean. Espiritu gaiztoek eskatu zioten Jesusi, bidal gaitzatzu txerrietara beraietan zar gaitezen. Hark baimena eman zien, orduan espiritu gaiztoak gizonangandik atera eta txerrietan sartu ziren eta txerri talde ezpondan behera itsasora amildu zen 2000 inguru txerri ito zen. Txerrizainek iez egin eta gertatuaren berri zabaldu zuten herrian eta auzotan, eta jendea zer gertatu zen ikustera etorri zen. Jesusengana iristean, han ikusi zuten deabruduna eserita jantzirik eta bere honean, lehen deabru taldearen menpe zegoen uraxe bera, eta biziki isutu ziren. Ikusi zutenek deabrudunari gertatua eta txerriena kontatu zieten, orduan beren lur mugetatik alde egiteko eskatu zioten Jesusi. Jesus ontzira igotzean deabrudun izanak harren eskatzen zion berarekin ibiltzen usteko. Baina Jesusek ez zion utzi baizik eta esan zion, zoaz etxera, zeure zenitartera, eta jakinerazi jaunak zuta zerrukiturik egin dizun guztia. Joan zen bada eta Jesusek egin ziona hotz egiten hasi zen Dekapolisko lurraldean, harriturik gelditzen ziren denak. Jaunak esana, gaurko evangelioan ikusten dugu Jesus bere bizitza publikoa hasi zuenean egiten zituen mirarien artean gero baita ere deabruak usatzen zituen. Eta gaur ikusi dugu, nola gizon honengandik deabrua usatzen duen, deabruak usatzen ditu. Ze taldea zan, esaten digu evangelioak, taldea hundila zian, deabru asko zituen gizon honek. Eta testua eta narrazioa nahiko gogorra da, ikaragarria da, gizon honen zoritxarra eta sufrimendua, bakardadean, hilobietan bizizan, inork ez zizun beragatik zer egin, lotzen zuten, dena katek ere puskatzen zitun. Hor ikusten da gizon honek bizizuen sufrimendua alde batetik, eta baita ere deabruaren botere hori, pertsona bat bere gain hartzen duenean horrela, Eta Jesus dator ontatik gu askatzera, Hori adierazten du mirari horren bitartez, Deabrua botatzerakoan gizon honen gandik, Bera dator, dudarikan gabe, gure sufrimenduetatik, gure lotura horietatikan, deabruak sortzen duen loturagatikan gugan askatzera,
Eta ikusten dugu, ez, nola jokatzen duen Jesusek, ze autoridadez jokatzen duen Jesusek, ez? Deabruak bildur zioten, segitun ere rekonozitzen zuten Jesus, Jainkoaren semea zela, deabruak rekonozitzen du, norden Jesus, Jainkoaren semea zea, Jainkoa zea, esaten dio, eta bildurtua daude, deabruak, ikusten da Jesusek daukan autoridadea, daukan gaitasun hori, ez? Jainkoa izanik, deabruaren gain, eta ikusten dugu gero launa, gizon hau askatzen duen deabrutikan, ez? Deabruaren menpekotasun hortatikan, ez? Eta ematen dion bizitza eta salbamen hori, ez? Bueno, hortara dator baitere gure gana Jesukristo, ez? Gu pekatutikan askatzera, egila da, dudarikan gabek, deabruaren menpekotasun kasu hauek ez di asko izaten, baino gertatu ditezke gaur ere, baino normalean deabruak beste era batzuk erabiltzen ditugu ganez, pixkat ulotzeko, ez, tentazioak eta pekatuak azkenean gure bizitzan balotzen gaitu eta Jesus dator gu ere askatzera. Hoxe eskatzen diogu, ez, Jainkoari aita gure arrezatzen diogun bakoitzean, ez, ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen. Eta libra gaitzatzu, ez, tentaldi guztitatik eta laguntzeko eskatzen diogu, gure aita errezatzen diogun bakoitzean, ez, deabruaren gandik ere libra gaitzan, ez. Bueno, hori da, ez, Jesusen misioa, mundu hontan ere, gu hortatikan askatzea. Gero kuriosoa da evangelioaren bukaera nola gizon honek esaten dion, bueno, nik zuri jarraitzen nahi zaitut deizut orain, ez? Dudarikan gabe, eskerrak emateko motibo asko zitun gizon honek, eta nahi zun, Jesus egin egotea. Baina Jesusek esaten dio beste gauza importante bat. Zuk egin behar dezuna da, zure etxera jun, zure herritarren gana jun, eta zure tokietara jun, eta eman berria, eman anuntziatu besteei nik egin dudana zugatikan. Jainkoak zugandik egin duna, ez? Hori da gure bizitza ere bai askotan, ez? Jainkoak eman digun guztia eta gugatik egin duna ere besteei adieraztea. Eskerronez Jainkoari, besteei adierazi Jainkoak gugan egin duen salbamena eta izan duen errukiare bai hortara gu ere deitua gaude. Hala izan da dira. Zenideok jaso ditzagun Jainkoaren gana barne begiak Jesusen bitartez eskari hauek egiteko. Eliza osoa bere arduradun elizkide eta erakundeekin bizi dadila Jainkoaren erreinuaren zerbitzura munduko behartzu eta zapalduen alde jarriz, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Bidaiari guztien alde, naiz ezinbestea, naiz lanagatik, naiz bere gogoz bidaian ibili, izan desatela beren helmugara onik iristeko grazia, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. bizitza ekintzailea daramaten erlijioso eta erlijiosa taldeak, beren lan eta zerbitzuetan jarditzatela agerian Jesusen alderdi salbatzaileak eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Jaunaren mailan bilduri gaudenon alde, zinismen eta itxaronpen berak elkarturik izan dezagula elkar maitasunean bizitzeko kemena eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. entzun zeruko aita gure otoitza eta emaguzu zure zerbitzuan jarduteko behar dugun guztia. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. bedinkatua zu jauna, zerulurren Jainkoa zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri zugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizora lana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi.
Tenkatua zu jauna, orain eta Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizoa lana sortua. Segingo zaigu betiko zorionaren edari. tenkatua zu jauna, orain eta Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna, Bosko santuaren oroitzapenean zure aldarean egiten ari garen eskaintza eta sakramentu honen bidez, ari ospea eman zenion bezala emaguzu guri barkamena. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jauna dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu jainko algustidun beti ere korri. Ez duzu gure gorezpenen beharrik, baino zure doaina dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri aintza handiagotzen, baino bai guri salbamena ematen, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregaitik, zantu eta ingeru guztiekin batean gorezten zaitugu, posez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure diztirak, osana zeru goienetan, bedenkatua, jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren itorri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta. Dunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Zangogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza,
Eramazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Xemari Apaiza, Zuleika López familiko hildakoak eta Maritxu. Eta hildako guztiak, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zeitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, jainko eta bizi, ospeta aintza guztiak izaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordurei barkatzen diegun eskero, ez gaitzatzu tentaldian erotzen, baina tera gaitzatzu gaitzetik. Tera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala, maiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta dietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, errukiet jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, bai ontara deituak, hauna ni ez naiz inor nere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Gure errege adora dezagun, zeru lorren jabe aitortu dezagun. Aitortu dezagun, ede bizi baten danok ernai, zure ageragu oje
O Jesus bai, ez beste jaberik, ez dugu nahi. Kristo gure errege, adora dezagun, zeru lorren jabe, aitortu dezagun. Kristo gure errege, adora dezagun, zeru lorren jabe, aitortu dezagun. Egin dezagun otoitz. Jainko Algustiduna, Bosko Santuaren, Juan Bosko Santuaren, jaia ospatzean zerutar mailan parte hartu dugu, egizu honi esker sendo eta handi daitezela gugan goi indarrak fedearen doaina osorik zaindu dezagun eta erakutzi diguzun salbamen bidean ibil gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko Algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Nere ama txidlastana, ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti,